ezkutuko egile bat berreskuratzeko aukera ematen digulako. Ana aspaldi hasi zen literaturaren munduan, Urruzuno belaunaldiko partaidea da Eskubide osoz, edo beti gazte, belaunaldikoa, alegia. Gazte sari hori konpartitu intzuen bere garaian Arkaitzkan, Uxoa Palaza edo Leire Bilbao bezalako jende ilustriarekin, baina haiek guztiak ez bezala, ez zuen berehala argitaratu libururik, katakonba digitaletan ezkutatuta ibili da, ezkutatuta ibiltzeko nahiko modu bitxia dena edozein alen, pixka bat gogorarazten duena Poeren eskutitz lapurtua ipuinekoa, ez. Ikuspuntu horretatik bitxia da, baina ana alderantzizko Bartleby bat da, ez. Hau da, liburu bat argitaratu horretik isiltasun literarioa lerratu den idazle bat. Normalean alrebez gertatzen baita, lehenengo idazten dezu eta gero isiltasun literarioa, eta argitaratzen dezu eta gero isiltasun literarioa jaten zez. Alderantzizko Bartleby bat. Egia da, gaur egun, eta etorkizunean agian are gutxiago, liburua ja ez dela ezinbestekoa zure idatziak plazaratzeko, ez. Eta ana, alde horretatik ez da geldirik egon, ez. Liburu honetako testuek frogatzen duten bezala. Baina, ni bezala, liburuaren fetitxistak izaten jarraitzen dugun ontzat, ni bezalako zaharrun ontzat alegia, argitaratuta izatearen edo ez izatearen arteko muga argia da oraindik, eta da liburua, hain zuzen ere. Eta, gaur zeharkatu du, eta ez edozein modutan gainera Ana Malagonek.